Kaixo, Malu. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Malu, zer ematen dizu zuri zientziak, zientzialari izateak? Asko, supongo, bai, azkenean, da nire lanbidez, baina asko interesatzen zait. Osea, egun egoten naiz gogoakin, eta ikusten duzu, eksperimentu egiten nahi zera, zerbait bere aurkitzen duzu, eta taldean ere, talde polita sortzen da, orduan, bai. Zuk gaztetatik argi zenuen, zientzialari izan nahi zenuela? Ez. Egin nuen ere batxilera, eta batxileratak gero ere bakin nuen aldatzea. Eta nintzen 3 urte hartu nuen Parisen, Frantzin bizitzen, eta beste zerbait egin nuen. Eta gero ikusi nuen, igual aldatu berde txipa, eta berriz itzuli nintzen, eta hortatik garbi nukan, zerbait gustatzen zait egitea. Nolako lana egiten duzue, nolako ikerketak egiten duzue Donostiako CIC Biomagune ikerketa zentroan? CIC Biomagune da biomaterialako eta nanomaterialen zentro bat. Dauden 11 talde edo, pixka denetatik egiten dugu horren alloan, justo gure taldean ikertzen dugu nanopartikulak, eta orain gaude modelo 3D, ere biltzen dugu adibidez impresore 3D, biziko modeloak edo egiteko. Orduan nire kasuan asko interesatzen zait nanomaterialak eta biomaterialen interakzioa zelulakin. Orduan mikroskopio desente ere biltzen dut, eta egiten dugu oraingo saioak egisatzen nahi geha ikusten adibidez farmazutikoak funtzionatzen duten laborategin, eta horrela ez dugu ere biltzen animaliak, adibidez gure kasuan. Eta tumoreak ikertzen omen dituzu, ezta? Bai, orain daukagu bi gai, bularreko minbizia eta azalakoa. Orduan gai oso beria da, desberdina gure zentroan, eta oso interesantea, asko ikasten ege hori buruz. Malu, zuke ikasketak aipatu duzu bezala beste Europan zehar egin dituzu. Nola ikusten duzu Europan zehar emakume zientzialarien egoera? Egia da, pasadia urteak, egon nintzen Eskozian eta Birmingham duela ia 15 urte. Orduan, komentatzeko ez nago gaur egun nola da, baina garai honetan hemen bezala, hasten geha emakume gazte asko, eta gero denborakin galtzen da. Eta azkenean zentroko zuzendariak eta horrelako goi postak gizonezko postuak dira. Eta gero adibidez kongresuetan ikusten gelditzen geha kongresuetan Europan, hitz egiten beste ikertzaileekin, eta berdina esaten dute, eta gure arrazoiak hemen, han ere bizitzen dira, amatasunako kontuakin edo soldatako kontuakin, asko kostatzen zaio goi maila horiek lortzeko, orduan, berdina, esango nuke. Zuk diozu falta direla goi mailako eta ardurako postuetan, baina albisteetan ere baietz falta direla emakume zientzialariak. Bai, seguro. Adibide bat, eritsi zait email bat aste honetan, kongreso bati buruz, fizikokoa izan zen, baina berdin du eta jartzen du plenary speakers, hau esan nahi du ponente importanteak, ez? Eta hortatik, 14 emakume bat bakarrik edo. Eta saltzen dute ponentuek oso pertsona garrantzitsua bezala, eta azkenean ez geha saltzen, orduan nola transmititu hau bestei ez dauka zentzurik. Zuek zuen lanean parekietasuna duzue? Gizon eta emakume bazaudete berdin? Zentro osoan, nik esango nuke bai, kantitatea, koipurak antzeko gaude. Baina gero ikusten baduzu tipiko, mantenimiento eta informatikoa dena gizonak. Administrazioak dena emakumeak, nire mailan postdoktoralko mailak edo antzeko gaude, baina gero taldeko nagusik eta goiko kargoak gizonak, iak denak. Uste, 12 talde gaude, eta 12 taldetik bi bakarrik emakume nagusiak dituzte,
Zurea bat, ezta? No, nik ez nago taldeko arduraduna, ez nire nagusi bai gizon bat da, baina adibidez oso lagun eta zale hona daukagu, justo aurten duela hilabete bat, lortuzun bere talde egitea, Doleta Jimenez de Abasturi, Gasteiztara. Eta izan zen, oso ona ez, baina kuriosoa da pentsatzea, zegatik egin behar dugu horrelako festa edo show bat, azkenean beste emakume bat sartzen da gure zentroan bere taldeakin. Eta beste taldeko emakumeko nagusia da gure zuzentarien nagusia, Aitziber Kortajarena. Eta Aitziber sartu zen duela 2 urte nagusiko kargoan, eta oso ona da, baina berdin ezegatik ospatu behar dugu horrelako aldaketa, ez? Malu, aipatu dugu amatasuna, zuk ere aipatu duzu, zuk 3 urteko aurra duzu, eta beste bat datorkizu. Beste bat bidean, bai. Beste bat bidean. Amatasuna arazo izan da zure kasuan, edo ikusten duzu arazoa izan daitekela? Seguro bai izan daiteke. Nire kasuan malgutasuna desente daukagu lanean, eta nire nagusia dibez, oso jatora izan zen kontu honekin. Beraz, ordutegi flexible eta horrelako kontuk bai dauzkat. Baina ez da beti horrela, eta parte daude kontuak adibidez amatasunaren bajan hartzen dugunean, 4 hilabeteko baja hau, zientzian ezin duzu deskonektatu. Jarraitu behar duzu e-mailakin edo ikusten zer dago berria zure gaian, ezin duzu utzi 4 hilabete. Bestela, beste guztik jarraituko dute, eta zuk gelditzen atzean. Eta bai, zoritxuari horrela dago. Orduan, naiz eta badakit ekainetik horrela 4 hilabete dakat, ez nago deskonektatuko. Beti horrekongo naiz, ikasleak dazkat ere, orduan ikasleakin lagun behar duzu. Bai. Malu, gero, azaldu diguzu baita ere zuk, iruzurgilaren edo inpostorearen sindromea, eta horrek baduela agian zerikusia goi-karguetan emakumeak ez egotearekin. Esango nuke, baiet. Zer da inpostorearen sindromea? Egia esanik ez dut oso zondo ezagutzen sindromoi, eta duela gutxi entzun nun hori buruz, baina egunero bizitzen dugu sindromorekin. Da, zuk agian ez dezu sentitzen balio duzun. Beraz, zu lan ona egiten baduzu, eta merezi duzu beste goi mailo postu bat, edo igual, agian merezi duzu bono bat, edo bonus ez, laneko da. Baina ez dezu lort, zuk igual hobeto esango duzu, ez dezu lortzen zuk bakarrik zure burua pentsatzen duzu ez duzu merezi. Ez duzula merezi, zuk pentsatzea ez duzula merezi. Bai, gu bakarrik frenatzen zaigun, ez? Bai, hor daude ikerketak oso politak, olako lanpostu bat gelditzen danean edo, ikerketa zentro batian, gizonek eskakizunetatikan 160 betetzea nahikoa izaten dute beren burua aurkezteko posturako. Eta emakumeek ez dute aurkezten 100 betetzen ez badute, eta hala ere gaina animatzen behar dituzu. Orduan hori da, klaro, ez badituzu erreferenteak, ez badituzu inoiz ezagutu emakumezkoak hor, ez duzu, hori ez da niretzako tokila. Egia da ere, agian ikusten dugu beste gizonak, nagusiak edo, eta beste erritmoan ebiltzen dira. Ez daukate etxeko kargoak gu bezala. Orduan bai, egual e-mailakin egon daiteken egun ordu guztitan, eta asteburuetan lanean, eta guk ez, orduan sentitzen dugu ez geha eritxiko horrelako postuan. Baina, benetan horrelako hainbeste lan egin behar dugu postu merezi bat lortzeko.